Hezkuntza mundua eraldatzeko arma boteretsua da. Ikasgelak eta aisialdiko guneak berriz, leku privilegiatuak dira, izan nahi dugun gizartea esperimentatzeko eta eraikitzeko. Irakaslei lana errazteko sortu zen edukalboan.org. Herritartasun globalean eta gizarte eraldaketan hezteko onlineko komunitatea. Doako plataforma da, erabiltzeko prest dauden baliabideak eta materialak dituena, eta herritar kritikoak sortzen laguntzen duena, kulturarteko gizarteak sortzen dituena, errefuxiatu eta migratzaileei abegi egiten dietenak, gizon emakumeen arteko berdintasuna bultzatzen dutenak, eta ingurumena zaintzen dutenak. 7.000-tik gora hezitzaileek eta irakasleek dagoeneko erabiltzen dute. Izan nahi alduzu komunitate handi horren partaide. Sartu edukalboan.org helbidean eta eman izena. Edukalboan, gizarte eraldaketarako eta herritartasun globalerako zure hezkuntza komunitatea.